Marilena naiz, Santutxuarra, eta kasu honetan honi dagokionez, bertsolari. Bueno, nik uste dut orain arteko bidea pixkat urduritasun handiagoz bizi izan dudala, azkenean badaukasulako presio bezalako bat aurrera egitekoa, edo jausteko beldurra, edo beldurretatik ere bai. Baina orain ja behin finalera helduta, hemen gaude ja, eta orain gehiago daukat gogoa urduritasuna baino. Txapelketa hasi nuen, eman dut izena, baina berez ez dut hemen egon nahi. Holan hasi nuen, eta holan hastea komplikatua da, ez? Baina, txapelketak aurrera egin ahala, behintzat lortu dut, pixkat, konektatzea txapelketaren gogoarekin, grinarekin, eta gero lortu dut ere semifinaletan pixkat ondo sentitzea, pozik geratu nahi zen saioak egitea, eta bidean pixkat ere konfiantza hori lortzen joan naiz, eta nire lekua pixkat zein topatu dut, eta horrekin noa finalera, bai. Karo, 2023an parte hartu nuenean, nera matzan 9 urte finalean egon barik. Orduan izan zen, ez zen lehenengo finala, baina zen denbora asko eta gero lehenengo finala. Horrek badauka pixkat, ez? Berriro final bat zer den, orain pixkat hori badaia pixkat hemen gaude, eta orain goaz beste sentsazio batzuk bilatzera eta beste leku batetik behintzat. Bai, bizitzan bezala, munduan bezala, beti esaten dugu bertsolaritzan gertatzen diren gauza direla beste leku eta esparru guztietan gertatzen diren berdintsuak, ez? Bai, oraindik ere ez, espazio batzuk behar ditugulako, gure buruari baimena emateko gauza asko egiteko, gure burua indartzeko, elkarrekin egoteko, hausnartzeko, eta bide horretan ere sakontzen jarraitzeko. Badaude, ezta, Bilbon bertso eskola batzuk daude martxan gaur egun, adin desberdinetako jendea ari da bertsotan, edo bertsotan ikasten, bertsotan irakasten, bertso saioak antolatzen, orduan, Bilbok baditu bere eguneak, eta gero niretzako oso importantea dena da, ni Bilbon kantatzen dudanetan ere badagoela kalitate handiko esango nuke, eta oso esker honeko bertsosaleko buru bat, eta horri esker ere dauka zentzua guztiak, ez? Plazer bat da Santiagoko plazan kantatzea Bilboko jaietan, Biran kantatzea, Carmelo plazan Santutxuko bertso eskolak antolatutako udaberriko bertso saioetan kantatzea, eta horren ondorioz dauka zentzua egiten dugun guztiak.